Gaur, kostalde, menditontor eta lautadetan elkartuko gara ikuskizun harrigarri bat bizi ahal izateko. Euskal Herrian ez dugu horrelako aukerarik izango gure bizitzan. Eguzkia, ilargia eta lurra lerro berean kokatzen direnean, iluntasunean murgilduko gara. Une batez, egunak gauaren itxura hartuko du. Kantauri itsasoaren urak bestelako distira izango du. Gure mendiek itzal berriak marraztuko dituzte, eta isiltasun berezi batek inguratuko gaitu. Belaunaldiz belaunaldi, Euskal Herritarrok zeruari begira bizi izan gara. Arrantzaleek itsaso zabalean, artzainek mendiko larreetan eta baserritarrek lurra lantzen zuten bitartean. Gaur, denok batera, zeru berari begiratuko diogu. Fenomeno honek gogoraraziko digu naturaren parte garela. Gure eguneroko presak, kezkak eta eztabaidak txiki bihurtzen dira unibertsoaren handitasunaren aurrean. Eklipseak irakaspen xume baina sakona uzten digu, iluntasunak beti ematen diola bidea argiari. Une batez eguzkia ezkutatuko da, baina berriz azalduko da, indartsu eta distiratsu. Horregatik, gaurko eguna ospatzeko eguna da. Elkarrekin bizi dugun une paregabe hau gogoratzeko eguna. Baina baita oinak lurrean mantentzeko eguna ere. Zerua miretsi dezagun, baina burua galdu gabe. Mirariak existitzen dira, baina naturaren legeen barruan.